Ez que lehenengo galdera ez dakit nola erantzun, Juan Cruz. Katakrak haustura onomatopeia da. Zer hautsi du katakrakek? Katakrakek gure lan orduak hautsi ditu, Iruñeko liburu den kontzeptua hautsi du, politika eta lana ulertzeko eredua hautsi du, hori bai. Azken 10 urteotan, katakrakeko aretoan egindako ekitaldi bat, bi gogoratzen ditut. Hain zuzen ere, hemen egin zen ia lehenengotariko bat, memoriaren inguruan urtasunek montatutakoa, erakusketa ikaragarri bat hemen izan zena eta iaia 250 pertsona etorri zirena, eta Paola Damontik UPNren debekuaren ondoren labretxa orgasmikaz hitz egiteko hemen antolatutako ekitaldia zeinetara ere 200 pertsona, 200 emakume etorri ziren. Katakrak argitaletxeak plazaraturiko liburu bat, La creación de la conciencia feminista. Katakrakeko katinako plater bat, hemen bakarrik ganboaz hitz egin dezaket. Ganboa bada 10 urte hauetan gure kartan eta menuan mantendu den plater bakarra. Katakraken egin duzun parranda bat, azaroaren 5 azkenekoa. Katakrak ez den liburu den da bat, bueno, nire bihotzean auzolan dago horri dudari gabe. Katakrakena ez den liburu bat, Hankanen las clases de griego zoragarria iruditu zait. Katakrak ez den jatetxe atsegin bat Iruñean bazkaltzeko, orain azkeneko Tokiola oso gustura egon naizen bat, San Lorenzo kalean lehengo tortaberna zena, Anai Arrebasen egaldar batzuk ireki duten toki bat.